Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure aintzarako eta gizakien salbamenerako zure semea betiereko eta apez goren finkatu zinuen. Emaiezu berak aukeratutakoei zure misterioen administratzaile zintzoak izan daitezela eta jasotako ministeritzan zintzo mantendu daitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ebertarrai egindako epistolatik. Senideok, legeak etortzekoak diren ondasunen gerizpea bakarrik izanik eta ez gauzen izatea bera, urtero etengabe eskaintzen diren opari berberen bidez, ez daitezke inolaz ere bete-beteko egin eskaintza hoiek egiten dituztenak. Bestela, amaitu egingo ziren opariak. Izan ere, eskaintza hoiek egiten dituztenek behin garbitu ezkero, inongo pekatu kontzientziarik ez zuten izango. Baina opari hoietan urtero berritzen da pekatuen barkazioa. Zezenen eta akerren odolak ez dezake eta pekaturik desegin. Horregatik Kristok munduan sartzean dio. Ez zenuen nahi izan opari eta eskaintzarik, baizik eta gorputza eratu zenidan. Erre oparirik eta pekatuen barkamen oparirik ez zenuen atsegin izan. Orduan esan nuen, hemen auzu jainko zure nahia betetzeko. Horrela dago nitaz idatzia liburuan. Lehenengo dio, ez zenuen nahi izan, ez atsegin izan opari eta eskaintzarik, ez erre oparirik, ez pekatuen barkamen oparirik. Naiz eta gauza guztiok legeak agindutakoak izan. Ondoren beste hau dio, hemen auzu zure nahia betetzeko. Lehenengo kultua kentzen du, bigarrena jartzeko. Eta Jesu Kristok behin betiko egin zuen bere gorputzaren opariaren bidez jainkoaren nahia bete duelako izan geragu sagaratuak. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan, atsedenezko urbizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, jaintza zuri jauna. Jesus ikasleekin Getsemani zeritzon landa batera iritsi zen eta esan zien, zaudete hemen, ni hara otoitz egitera noan bitartean. Pedro eta Zebedeoren bi semeak eraman zituen berarekin. Tristura eta larria sentitzen hasi zen, eta esan zien, hiltzeko zorian nago tristuraz, gelditu hemen
eta zaudete erne nirekin batera. Eta aurrera xeago joanik auspez jausi zen eta otoitz egin zuen esanez. Ene aita, albada urrundu ezazu nigandik, edari mingotxau, baina ez bedi egin nik nahi bezala, zuk nahi dezun modura baino. Joan zen ikasleengana eta lo arkitu zituen. Pedrori esan zion, baina ordu bete ere, ezin izan zerate nirekin esna egon. Zaudete zuhur eta egin otoitz, tentaldian eror ez zaitezten. Gogoz adoretsu izan arren, gizakia ahula data. Bigarren aldiz aldendu eta otoitz egin zuen esanez. Ene aita, edari mingotxau, nahita nahiez edan behar badut, egin bedi zure naia. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak halako egun berezi bat ospatzen du liturgian. Gizartean ez du inongo oihartzunik, baina liturgian badu halako esanai berezi sakon bat. Eta gaurkoan ospatzen dugu Jesus dela. Benetako apez gorena. Benetako betiereko apeza. Eta esan genezake apez bakarra bera dela. Eta apezgo guztiak Jesusengandik datozela, bere izenean aritzeko bezala. Eta Elizan baditugu bi apezgo. Apezgo erreala, hau da, bataiatu guztiek parte hartzen dute apezgo horretan. Hain zuzen ere, bataiatutako guztiek badute apez izaera hori. Bataioan esaten den bezala, apaiz, errege eta profeta. Eta hain zuzen ere denak. Kristau guztik, bataiatu guztik, apezak gera. Apez errealak. Baina gero badago apez ministeriala. Hau da, gutxi batzuk ordenatuak izaten dira, izaten gera, hain zuzen ere sakramentuak ospatu eta jangoikoaren hitza ezagutzera emateko. Jesusen izenean, ez gure izen propioan, baizik eta Jesusen izenean. Ez bestek baino hobea geralako, ez bestek bezalakoak gera, baino Jesusek aukeratzen ditu batzuk eta Elizak egiten ditu ordenatu misterio horiek bere maitasunean eta bere errukian eman nahi izan dizkigu misterio horiek modu sensiblean gauzatu ahal izateko. Baino importantena, eta pentsatu behar dugu, apezko erreala dela. Bataiatu guztiona. Eta hain zuzen ere ikusten dugu Elizan, meza ospatzean eta jangoikoari gauzak eskaintzean eta gero konsagrazioan hortxe denok gure bihotza jangoikoari eskaintzen diogunean, jangoikoari gure senideen alde eskatzen diogunean, jangoikoari hain zuzen ere guk gure bizitzan ditugun goraberak eta eskaintzen dizkiogunean denok ari gera apez bezala jokatzen. Eta gero, apez ministerialak, hain zuzen ere, saiatu beharra daukagu, herri osoaren bihotz hori bat egiten eta jangoikoari eskaintzen. Hoxe da, gure liturgia honetan gaurkoan ospatzen ari geran Jesus dela, apez goren eta betiereko bakarra. Eta apezko guztiak berarengandik datozela eta bere izenean egin behar direla. Eskatzen diogu, gaur ikusi dugu, une berezi hura, Getsemaniko baratzean, Jesus sufritzen eta otoitzean, eta bitartean hiru apostolu haiek, hain momentu berezietan aukeratu zituen hiru haiek berberak, Pedro, Santiago eta Juan lo gelditu zirela. Beak esaten du, Jesusek esaten digu, gizakia ahula da eta errukiz eta maitasunez esaten zien, eta gu ere halakoak gera. Horregatik, eta hori da baita ere gure itxaropena, ez da gure eskuetan edo guk egiten deguna, edo guk egin dezakeguna, ez da hori azken hitza fedean, Elizan, Kristau bizitzan baizik, eta Jesus da gure apaiz bakarra, Jesus da gure salbatzaile bakarra, Jesus da gure itxaropen bakarra. Eta egingo ditugu, gaurkoan gure eskariak,
eta hain zuzen ere gogoan izango ditugu gaurko egun honetan munduko apez guztiak. Eta Jaungoikoak eman dezaigula beti bere maitasunaren, bere errukiaren testigu izatea. Jesusek munduan hoixe erakutsi zien pertsona guztiei. Maitasuna, konpasioa, alaitasuna, bizipoza, itxaropena, eta gu saiatu beharra gea baita ere berak bezala jokatzen. Eta hoixe eskatzen diogu apez guztiok modu hortan joka dezagula. Pekatariok ama, Virginia zaitugu, zugan gure bihotza, guk ipintzen dugu. Zugan gure bihotza, guk ipintzen dugu. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Jesukristo, gure bitartekariak, zuretzako jauna, pozgarri eta atsegin egin ditzala doai hauek, eta berarekin batera gu ere zuretzako opari edar izan gaitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu Jaungoiko alguztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginiagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen, eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau
Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degua aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu mehitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotxa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu, jainkoaren bildotxa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu, jainkoaren bildotxa, munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina esan zazu hitz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz.
eskaini eta jaso dugun Eukaristiak bizitza eman dezaigula jauna. Zurekin betiereko maitasunean bat eginik, betirako fruituak eman ditzagun Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedinka zaintzatela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak zuri jauna. O bihotz gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena. Jesus onaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna. Erruki zaitez gutaz jauna. Zaude amorez eritua, gogorrarantzaz koroitua, gugatik gorotz iltzatua, guztia penaz samindua, guztia penaz samindua.